Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, semideok, aitor ditzagun humiltasunez, gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu izateko. Erroki jauna, Kristo erroki jauna, erroki dakigula jainko guztiz altsua, eta gure pekatuak markadorik eraman behintzat betiko bizitzara. Egin ezagun odoitz. Errokiak nahitan eta guztien iturria zenak jauna, parabola otoitza eta limosnan ipintzen dizkiguzu gure pekatuen sendagarri. Begira duzunez, bere aurrelia aitortzen duen zure herriari, eta bizkor gaitzazu zure erroki erdiz, pekatuaren zabalpen harkitzen gelanok. Zure seme Jesu Kristo jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Exodo liburutik. Egun haietan Moises bere eikakialerrak Jetroren gaizaren ardiak zaintzen zebilen, basoaz bestea bera eraman zituen eta horrela jainkoaren mendia iritsi zen. Han jaunaren egiru agertu zitzaion sasi aldetik ateratzen zen sugar batean. Moisesek begiratu zuen eta sasia sutan egonik ere etzen agertzen. Orduan Moisesek esan zuen, panoa gauza aregatik ikustera. Nola zezek sasia erretzen. Ikusi zuen jaunak, aziko da begiatzera, eta dek egin zion sasiatetik eta esan, Moises, Moises, honek erantzun, hemen antzun. Eta jaunak ez urbildu, kenonietakoak, lur santua data zutzauten tokiak. Eta esan zuen gainera, nire zure guraso jainkoa naiz, Abrahamen jainkoa, Isaaken jainkoa, eta Jakoben jainkoa. Orduan, Moisesek aurpegi estali zuen, jainkoari begiratzeko beldurrez. Jaunak esan zion, ikusi ditut Egipton dagoen nire herriaren legeak. Entzun ditut haien marmarrak, bere langile izanien aurka. Ezagutu ditut haien oinazeak. Beraz, jaitsi egin behar dut, Egiptoaren eskuetatik nire herriak beratzeko. Eta lur hartatik, lurron eta zabalera igoatzeko. Esnea eta ezia dabion lurraldera. Moisesek esan zion jainkoari, bai jaunak, joango naiz Israelarengana, eta esango diet, zuen guraso jainkoak bidali nago zituena, eta haiek galdetzen badirate, nola du izena, nik zer erantzun behar diet. Jakoikoak Moisesi naizena naiz ni, eta honela esango diozu Israelarei. Ni naizek bidali nago zuengana. Jainkoak gainera esan zion Moisesi, honela hitz egin behar dizu Israelarrei. Jaunak zuen guraso jainkoak, Abrahamen jainkoak, Isaaken jainkoak, Jakoben jainkoak bidali zuengana. Hau da nire izena behin begirako, honela hiruko duzuen mendeetan. Jaunak esanak. Amen.
kaso bat, denak egon ziren behinean, denek igaro zuten itxasoa, eta odeiak eta itxasoan denek hartu zuten Moisesi lotzen zituen batalio bat. Denek hartzuten espirituzko janari berdina, eta denek edan espirituzko edari beran. Berekin batean zikoan espirituzko arkaitzetik edaten baitzuten. Arkaitza berriz Kristo zen. Haietako asko eta asko ordean ez zitzaizkion atxerik izan jakoiko hori, eta hitzak egiten ziren pasaportuan. Gauza hauek aurre irudi gertatu ziren guretzat. Guk gaiztakeriari irrika ez ezagun, haiek irrikatu zuten bezala. Ez zaitezela marmaleanari, haietako batzuk ari izan ziren bezala, eta heriotz emailearen eskuin ziren. Guzti hau gure ikaskinerako gertatzen zitzaien, eta gu azken handi honetan biziterano zentzarazteko idatzi zen. Beraz, zutik dagoela uste duenak begiak izan erorezadin. Jaunak esanak. Jauna zuekin, Jesucristo evangelioa San Lukasen liburutik. Aldiatan etorri zitzaizkion Jesus batzuk, Galilean batzuei gertatutakoaren berri. Pilato, Galilea haien gola, bere notariekin nahastu zuela alegia. Jesusek honera erantzun zien, ustea duzuen, Galilearrek beste Galilearrak pekatariago zirela, horretako azkena izan zutelako. Ezetz diozue, eta bihotz garen ez bazerate, guztiok berdin batuko zeraten. Eta Sidoleko dorrea gainera erorita ziren emezortziaiek ere, ustea dezuen beste Jerusalemdarrak, baino errodinatuak zirela. Ezetz diozue, eta bihotz garen ez bazerate, guztiok berdin batuko zeraten. Eta parabola hau esan ziren. Piku ondo bat zeukan gizon batek, bere mahasia mandatua, eta piku bila etorri eta ez zuen agitu. Orduan horrela esan zion mahasiakiari, badira irurte, piku ondo otara piku bila natorrela, eta ez zut pikurik aurkitzen, moztu ezazu, zertarako eduki lurra alperrik. Mahasiakiak ordea, honela erantzun zion jauna, utzi ezazu hautekoz, ingurua atxurtu eta ongarrituko dut, eta fruiturik ea fruiturik ematen duen. Bestela datorren urtean moztuko duzu. Jauna esanak. El tiempo de Cuaresma es un tiempo como un recorrido, un camino que hacemos siempre cuando estamos en un camino. Lo que es esencial es tener en cuenta de dónde venimos y hacia dónde vamos para ir por el camino correcto. Por eso el tiempo de Cuaresma es sobre todo un camino que va dirigido hacia la pasión. Es la meta a la que quiere llegar la Cuaresma. De la misma manera, nuestra vida por este mundo es como un camino, como un itinerario, como una peregrinación. Aquellos que iban a Roma, o iban a Jerusalén, o iban a Santiago, nuestra vida también es un camino que recorremos siempre pensando en la otra vida. Sabemos que nos va a llegar antes o después de la muerte, no sabemos cuándo, no sabemos cómo, pero sabemos con seguridad que nos va a llegar. Y aunque siempre es duro cuando llega, porque la muerte es una realidad dura, una realidad que nos desgana, que nos da tristeza, porque es una separación de las personas que queremos. Quiere Jesús que no sea sin esperanza para los creyentes y sobre todo teniendo en cuenta que ahí está nuestro fin. Hoy estamos despidiendo a María Sanzibelza, en su pueblo, vamos a decir así, en sus raíces. En el camino, en el itinerario es importante saber de dónde parte una persona y hacia dónde va. Y en estas raíces de ella le despedimos de una forma especial
a esa misericordia es a la que la encomendamos, para que la acoja, para que le dé el descanso eterno y la felicidad completa. Y siempre conscientes de que nuestra relación con los difuntos no se acaba en el momento de la muerte, no termina, sino que se cambia, se transforma esa relación. Es distinta, como nos gustaría, pero no se acaba esa relación. Y por eso también le pedimos al Señor que tenga a María allí arriba, para que desde allí también siga intercediendo por nosotros. Digamos que, como decía al principio, digamos que en este itinerario de la Cuaresma, a María no puede llegar antes a la Pascua. Nosotros tenemos nuestra esperanza que pueda estar allí, gozando de la, digamos, felicidad concreta que da el encuentro con Dios, gozando de esa Pascua, de esa resurrección eterna, y desde allí también intercediendo por nosotros. Eskatzen dugu, bada gure jargoikoari, Maria gure senidearen alde batez ere, karizmako bideo honetan. Esatu behar dugu, karizmak, baina honekin bukatuko dut, bihotz berritzera konbidatzen dituela. Eta bihotz berritzea da, denok beharrezko dugun gauza da, errealitate bat. Eta ez behin bakarrik, bizi osoan ezinbestekoa dugu bihotz berritze hori. Urtero, karizma, horretarako garai izugarriak proposatzen bihotz berritzerako jainkoak eskatuz, eman dezakegula bere argia, eman dezakegula bere grazia, bihotz berri egitezen. Paskoan ere, urtero, berriak eta hobeak atera egitezen. Infernuetara jaitsi eta hirugarren egunean hilen artetik piztu zena, handik biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santu elkartasuna, pekatuen barkamena, harakiaren piztuera eta betiko bizia. Eta egin izan orain gure eskariak. Eskatuko dugu, bereziki gure ikasantuaren alde, Frantzisko gure ikasantuaren alde, gaur alta emango diote, oanik oso hon dago, baina bereak eskatuko dugu, eta berarekin batera ere munduan zehar gaixorik dauden guztien alde. Jangoiko denei indarra eman dezaien, eska dezaiogun jaunari. Eta gure hildakoak gogoan hartuko ditugu. Batetik, Bilberritan, Maria Sagastietza, berarekin batera ere gogoan izango ditugu, Zubidon Arrizubita, Aurora Babestena, Pedro, Florentina eta Pilar. Jauna bere baitan hartu eta handik gure egin dezaten, eska dezaiogun jaunari. Entzuna itra hona bihotzez egiten
Opari honek jauna iritsi dezaigula eskatzen dizugun barkamena, eta gure zorgunei barkatzera eraman gaitzela Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak kandoitu jaunari. Egoki da bai eta zuzen nahi eta beti zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz, santu, jangoikoa guztidu, beti edeko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Berak, Samariako emakumeari edateko ura eskatu zioneko, sortua zuenaren bihotzea sinistearen doaiak, eta hain egarri hondiz nahi ben zuen jaunak emakumeak sinistea, jainko maitasunaren sua piztu zuen Kristu zion bihotzean. Horregatik guk ere, eskerrak ematen dizkizugu, eta zure aintzak oresten dugu aineruekin batera kantatuz. Kanta dezagun aineruekin, zeruan ederrean, santuak santu, santuak zera, jangoiko gure jaunonena, zerutan urrak goresten dute, goresten zure ahalmena, osana zuri zeru horiena, osana da horalmena, berrikatua orain da beti, guregana datorrena, osana zuri zeru horiena, osana da horalmena, berrikatua orain da beti, guregana datorrena. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizkizu bada hogita hau ez du espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak pasatu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikoala, kogi hartu eta eskerrak emanez, zatitu zuen eta bere ikasleek eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztiok dutatik, hau bere gorputza data zuentzat emango dena. Afalua berdin kaliz harturik, berriz eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztiok dutatik, hau nire odolaren kaliz datatik, itun berri eta betiko horren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau bere horrenari. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuela gogoratuz, biziaren egia eta salabenen izan eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldanean zure servitzari onartu behituzulako, eta aparik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure elizan. Eramazu maitasun sora Frantzisko gure itasantuarekin, Florentzio gure antzaiarekin eta egizkizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna bizteko itxaropenean joan gure sentideak eta hildako guztiak. Bereziki, kontutan izango ditugu, orain Hilberrian, Maria Sagastiguza, eta garekin batera ere Zirilo, Abizietan, Aurora Palestina, Pedro, Florentina eta Pilar. Errokizak izkigu arren, guztiok betiko bizitzen dezagun, jangoikoaren Ama Maria Koatxoarekin, San Jose bere senarrarekin,
apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gorez ezagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honetan, zuri eta jagoiko agustitun hori Espiritu Santuarekin batean, oste eta intza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan, salbatzailea kagindia erakutxiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure eta zeruetan zerana, santu izan egin zure izena, etor begin zure reinoa, egin begin zure naia zerua bazela lurrean bide, emain zurda montako horia, barkatu gure zorrak, gure zorrenain barkatzen dion zezkero, eta ez guretan dira, baina atera gaintzen izatik. Atera gaintzen zuen, hauna gaintzen guztietatik emain duzun pakeak gure motan, zure derrokiaren esker, ekatutik garbi izan egitezen, eta estuadietan sendo betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esan da apostoluei, pakea usten dizuet, nire pakea ematen begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emain zuri pakea, eman batasuna errege bizi izena gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuegin. Emain zure pakea. Jangoikoaren bikotxa, zuk entzen dezuk gudoketatua errontik gauna. Jangoikoaren bikotxa, zuk entzen dezuk gudoketatua errontik gauna. Jangoikoaren bikotxa, zuk entzen dezuk gudoketatua emain dezuk bakea. Hona hemen, jangoikoaren bikotxa munduko bekatuak entzituena zorion txuak jaunaren dituak. Eta gure indarren den erresponsoa, errezatuko dugu bakosa rezar responso por nuestros difuntos,
Kyrie eleison, Christ eleison, Kyrie eleison, gure gaita, zeruela, zerana, santu izan bedi zure izena, edo bedi zure eredua, egin bedi zure naia, zerua, zera, gure ere, emailuzura, gure montako ogia, markatu gure zora, gure gure zorunean, markatzen diegu ezkero, eta ez duten taldea, atera gaitzen zetik. Zure zerbitzariek jauna eta Kristoban atseden duten guztiek iritsi dezatela betireko argian parte izatea. Bizitza honetan zure sakramentuan parte izan zuten ezkero. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, berika zaintzatela jaiko guztiaduna gaitak eta semeak eta Espiritu Santuak zoazte jaunaren bakean.